COVID-19 honek ez usteko asko ekarri dizkigu. Osasun arlokoak larriak izan dira, izaten ari dira oraindik. Arlo sozial eta ekonomikoan ere ondorioak larriak dira eta izango dira hurrengo hilabete eta urteetan. Asko eta luze hitz egin beharko dugu horietaz. Badago ere krisi honek ekarritako beste krisi bat. Guk krisi demokratikoa deitzen dioguna. Aprobetxatuz alarma egoera, aprobetxatuz jendearen kezka eta isua pandemiaren aurrean, erabaki politikoak, guztiz politikoak hartu dire egun hauetan. Esate baterako, kurioso izan da, armadak hartutako protagonismoa eta beraien zuritze lanak Espainiako gobernuaren aldetik. Kurioso izan da, herrialde bakarra, mundu guztien esango nuke, poliziak eta ejertzitoak, Guardia Zibila, Polizia Nazionala, Armada berak, izan duten protagonismoa gobernuak eskaintzen zituen prentzaurrekoetan. Osasungintzako eta orokorrean pertsona zibilen presentzia baino handiagoa nabarmen. Eta kuriosoa ere, gaur tratatuko dugun gaiarekin zerikusia duen beste hau. Espainiako gobernuak, Gipuzkoak, gure udalek eta Hego Euskal Herriak dituzten eskumenak ezabatu nahi izan ditu. Edo nahiago baduzue, Espainiako gobernuak gure eskumenen gainetik jarri da. Bere erabakiak inposatu dizkigu. Estalitako 155. Artikuluaren aplikazioa izan da. Ezin dugu, hemen erabaki. Bertako errealitatea, ezagutza eta informazioen arabera. Madrilek erabakitzen du. Berzentralizazio operazioa izan da. Eta larria da. Martxoaren 14 Pedro Sánchezen gobernuak onartutako dekretuaren bidez, eskumen politiko eta legegilea Madrilgo gobernuaren esku gelditu zen. Herritarren osasuna babesteko helburuarekin, estatu osoko baliabideak mobilizatzeko aitzakiarekin. Ondorioz, baliabide publiko, pribatu, zibil, zein militarrak bere esku geratu ziren. Osasun, gizarte eta ekonomi larrialdiari aurre egiteko helburuarekin. Herritarren mugimenduak ere Madrildik mugatu ziren. Alarma egoera luzatzen joan da, baina jarrera hau mantendu eginda. EAN eta Nafarroan mugatuak izan ditugu gure eskumenak. Madrilen erabaki dira konfinamentuaren nondik norakoak, gure ekonomiaren inguruan eman beharreko urratsak, gure kirolarientzako mugak eta bar. Osasun arloan ere ezin izan dugu erabaki hainbat gauzetan. Bertan ditugu baliabideak behar bezala kudeatzeko aukerak mugatu dizkigute. Zaintza eta osasun esparruko langileen lana ere baldintzatu ditu honek guztiak. Gaixo zein zaintzaileak arriskuan jartzeraino. Gainera, Espainiako armada ikusi dugu gure kaleetan inork beraien presentzia eskatu ez duenean. Bertako babes zibileko zerbitzuek egin ahal zituzten lanetan esku hartuz eta botere erakustaldi bat eginez. Armadaren presentziaren aurkako adierazpen eta eskaera zabal eta anitzei muzin egin diote. Madrilgo gobernuak pandemiaren aurkako borrokaren aitzakiarekin, gure errealitate sozial, politiko eta ekonomikoa, Estatu Espainiarreko gainerekoekin batera berdindu nahi izan du. Gure sare ekonomiko eta industrialaren ezberdintasun eta berezitasun propioak ez dira kontutan hartu, eta ez da gure erabaki politiko propioak hartzeko ahalmenik izan. Horrelako berzentralizazio baten aurrean, zer egin dute gure instituzio nagusiek lehendakaritik hasita. Asko kexatu bai, baina gure eskuduntzak baliatuz neurrik hartzeari uko egin ere bai. Madrilek autogobernua uztu du, baina Eusko Jaurlaritzak eta diputazioek ez dioti honi aurre egin. Haiei itxaroten egon dira instituzio guzti hauek eta horrela iritsi gara une askotan berandu. Hainbat
udalek egindakoa jarri nahi dut balioan. Bere eskuduntza zen edo ezen begiratu gabe, esango ziotena itxaron gabe, neurriak hartu dituzte. Osasuna eta zaintza erdigunean jarriz, jendearen beharrak aintzat hartuta. Modu eredugarrian aritu dira eta ari dira. Instituzio nagusietan orain arte espada egin, bada garaia, hasteko. Eta horregatik, ebazpen proposamen hau. Ebazpen proposamenak zer dio, lau puntu ditu. Lehen puntuan, aldundiari eskatzen zaio, mugatu eta murriztu zaizkigun eskumenak eta ahalmenak berreskuratu eta krisi honi behar bezala erantzuteko erabiltzea. Bigarrenean, bertako errealitatea eta lehentasunak izan behar ditugula kontutan, erabakiak hartzeko garaian. Aste guzti hauetan, gureari kasurik egin gabe erabaki du Madrilek. Hirugarrenean, lurralde guztiekin eta Eusko Jaurlaritzarekin batera, aldundiari eskatzen zaio, hemendik aurrera eman beharreko urratsak jasoko dituen plan propio bat egitea. Eta gero, Batzar Nagusietara ekartzea gainerako indar politiko eta sozialekin adosteko. Eta azken puntua, Batzar Nagusiek toki erakunde guzti eskatzen die, berezkoak izan eta alarma egoeraren ondorioz mugatuak izan zaizkien eskumenen baitan jardunaz, herritarren interesa lehenetsi eta bizi dugun krisialdi honi aurre egiteko beharrezkoak ikusten diren neurriak hartu eta gauzatzeko. Bi osoko zuzenketa aurkeztu dira. Lehena, Elkarrekin Gipuzkoarena. Ados gaudela, ez dago esan beharrik ere. Bertan esaten da, instituzio guztiak modu koordinatuan lan egin behar dugula pandemiaren aurka. Ondo, ados. Baina ez da inon aipatzen Espainiako gobernuak izandako injerentzia gure eskumenetan. Beraz, ez du hitz egiten mahai gainean jarri dugun arazoaz, eta ezin dugu babestu. Bigarrena, Diputazioko gobernua osatzen duten bi alderdiena, PNV eta PSOE. Lehenengo puntuarekin nola ez egon ados. Elkartasuna adierazi sortutako biktimen lagun eta zenitartekoei. Puntu berean eskerrak ematen zaizkie lanean aritutako hainbat langilei, tartean osasungintzakoei. Eta ondo, konpartitzen dugu, hemendik ere gure elkartasuna eta gure txaloak eta eskerrak ere. Baina hemen esaten dena demostratu egin behar da. Ea, hurrengo puntuan, hirugarrenean, langile hauen eskaerei ze erantzun ematen diozuen. Bigarren puntuan, osasun sistemaren aldeko proklama bat egiten da. Ados gaude ere, baina lehen esandakoa. Ikusiko dugu, hurrengo aste hilabetetan, zen neurri hartzen diren gure osasun sistema publikoa indartzeko. Hirugarren eta laugarren puntuetan, Elkarrekin Gipuzkoaren zuzenketan bezala, koordinazioaz hitz egiten da. Eta primeran, ados gaudela, elkarlana gauza ederra da, koordinazioa ezinbestekoa, baina hau berdinen artean egiten da, ez azpian egonda. Eta bosgarren puntuan, eskaera ausar bat. Partido politiko guztien elkarlanerako eta eztabaidarako guneak zabaltzea eskatzen da. Nortzuk eskatzen dute eta gobernatzen duten leku guztietan ezezkoa esan diotenak krisi mailak, batzorde irekiak eta bar osatzeari. Be jondeizuela. Eta puntu hori guztietan, injerentzien inguruko hitzik ere ez. PNV batek ez du hitz bakarra ere aipatzen Espainiako gobernuak inposatutako injerentziaz. Edabideetan esan eta esan ari zarete gobernantza gora eta kogobernantza bera. Eta gero, salatzeko aukera dagoenean ez duzue injerentziaren inguruan hitzik ere egiten. Garbi gelditzen da ontzat ematen duzuela egindakoa, isilpeko 155. artikuluaren aplikazioa. Berriro ere, decepzionatuta zuekin. Eskerrik asko.